kolegio, bueno, gaur aurkestaren ator portuak liburua, eta oso liburu berezia da, bere idazlea Oihana Arana da, da bere lehenengo liburua, eta Oihana da idazle emakume eta gaztea, eta hori iruditzen bastante garrantzitsua ematen duelako liburuan zehar ikuspuntu hori, eta garrantzitsua delako ere, ba, guretzako emakume gazteontzako ere aurkitzea non identifikatu. Bai liburuetan eta bai edo zertan, orduan bada aukera oso polita, eta ulertzen ez gaituzten ontzako ere, ba, hurbiltasun bat eta zubi bat eratzen du. Bere protagonista da Ilargi, Ilargi da nerabe bat, eta Ilargik ditu ba, nerabesaroan sortatzen diren galdera handi hoiek buruan. Eta joaten da, ba, galdera handi hoiei erantzun txikiak ematen. Da, heldutasun erainoko ibilbide osoa, eta bueno, ba, berez bere helburua da estereotipoak hautsiz eta zalantza hoiei aurre eginez, ba, heldutasunera iristea. Oso polita da, ze bueno, xa, pasatzen da nera bebezala galduta egotetik portuan amarratuta egotera, eta iruditzen zait oso berezia, erabiltzen dituelako portuak bai fisikoki, baina aldi berean ere bai esan nahi metaforiko batean, eta zelan hartuz, kontuan hartuz esan nahi metaforiko hori ezberdina izan daitekeela pertsona bakoitzarentzako. Eta ba, ez dakit, ba, planteatzen ditu portuak abia puntu eta helmuga lekutzat, edo hasiera eta amaiera lekutzat, edo kaixo eta gure esateko lekutzat. Eta portu moduan ere bai. Orduan, ba, ez dakit, oso berezia da, eta nik uste dut horrelako liburuek pena merezi dutela, orduan, ba, benetan, ez baduzue ezagutzen, ba, bueno, nik gomendatzen dizuet pila bat. Así que, pues eskerrik asko, eta urra arte!